Burponten herri eta ongietori burp saiora, ikusten alduzuen bezala gure plato berria ez dugu amaitu. Eta ostiral guziz ikusi ahalko duzue nola lan egiten dugu. Aitor, mesedez, ari nahi zaioa aurkezten. Don zaitez garagardo bat hartzea, zakit? Hemen ez, Aitor, mesedez. Arazo tekniko bat ukan dugu, baina berriro hartuko dugu. Ja lehen efektuak namaritzen dira eta metodo berri bat asmatu dute tabakoa usteko usain txarak erabiliz. Saiontan laubur, Misha Kanibalekin Donostian egiazko klase bat ukanen dugu skate kulturari buruz. Deustura joan gira gaztetxera, han 13 musika taldeak, hardcore taldeak, sekulako kontzertua egin digu. Karrima barkate beti topera burtsaioan eta erronkarimarekin ikusiko duzue. Etorri mesedez, nire laguntzera. Burtura talberriarekin Euskal Herriko altxor batzuk aurkeztuko dizkizuet. Ura gozoa iruditzen zait. Mango utzi zeurtasunuala ondo ipini, ondo pasa ezazue burtsaioarekin goazen. Burtsaioan skatelari harima daukagu, hori ez da berria Donostitik, Misha Kanibalek atal berri bat aurkeztuko dizue. Haupa lagunak, hemen gaude, Amarazarrean, Donostin, parafernaliako lokal berrian. Gaur, burp saiorako plato baten bihurtu dugu. Eta, bueno, gaur, igerilekuei edo piztina edo poolei buruz hitz egin behar dugu. Burp saioan ikusitugu piztinak askotan, baina gaur ezberdina izango da. Hemen dituzue bideotxo batzuk gogoratzeko. Orain dela urte asko, 70 hamarkadan Los Angelesen sekulako lehorte bat egon zen. Eta ez egon dirurik igerilukoak urez betetzeko. Eta han azaldu ziren gaztetxo batzuk bere patinetekin esanez. Hau, itxasuan dauden uinen antzekoa dira, ez? Igual, ibili gaitezke hemen patineteen. Eta ara juntziren Tony Alba, Stacy Peralta edo Jay Adams bezalako skaterrak errevoluzio bat egitera. Skate revoluzioa. Hemen ditugu Dogtown and Zeta Boys dokumentaiaren irudi batzuk. Orain dela 40 urte grabatutako skate radikala lagunak. Sancheski moduko patinete gainera, Hori bai dela estiloa, surfantzekoa. Aldatu da skatea, bai, aldatu da azkeneko 40 urte hauetan. Zer nolako estiloa daukan Jay Adams. Eta Tony Alba hori bai dela skaterrona, makarra. Eta Stacy Peralta begira zen nolako hile horia, Kalifornia antzekoa. Bueno, eta Donostia ez da Kalifornia, baina hemen ere, udaletxeak, gure alkateak, piztina edo pool bat egin digu patinatzeko.
baina oraindik ezin izan da estrenatu. Baina gaur bur saioan Jokinekin gelditu naiz eta han burpatuko dugu. Goazen! Gustatu zaizue gure estiloa ez da. Badakizuen bezala skate bideoetan beti neska politak agertzen dira. Maleruski neskarik ez genuen ezagutzen, baina lasai beste sorpresa bat badugu. Ostiral guztiz bur taldearekin Deustuko gazte lokalara joaten gara eta han 13 musika taldea grabatu dugu eta bere azken diskoa aurkeztu digu. Goazen! 13 musika taldea, hasteko galdera klasikoa nora hasi da? Epa, Jokin, zelan. Hasi ginen Ander eta biok jotzen, duela 9 urte edo. Barakaldoko toki ilun batean, zuk esan zenuen moduan. Eta hasi ginen hardcore holan gogorra egiten. Osea, hasi zineten bikote moduan elkarrekin zeundeten. Bai, bueno, beste pertsona bat zegoen, Carlos deitzen zena be bai. Eta bueno... Osea, trio. Bai. Zuek dana egiten duzue hardcore, osea, en plan... Hardcore XXX dinozu, baina isa gehiagirekin, bai, guztia egiten dugu isa gehiagirekin. Neska batekin lan egiten duzue, Raquel Meyers, Murtziakoa, Marzianoa ere. Nola da egunero orduan neska batekin lan egitea, David? Bueno, guztiok dakigu moduan batzuetan jasan ezina izan daitekela, baina moldatzen gara nahiko ondo. Dena den mutilok ere ez gaude bat ere prestatuta talde lanean garitzeko, baina... Venga, gezurtero hori. Zaudetela denok irrikitan hor posposik, Emakume bat hor lehenengo jaran jarrita, ipurdia ikusteko hor zuek atzetik hor bajoa, gitarra, zagitzen. Ja, baina emakume bat da. Bai. Da hori. Mila esker Getaro. Horren, zuen diskoa ateratu duzue, vinilo formatua hautatu duzue, zer gaitik? Ba, zuloa txikiagoa delako, ez? Ba, izartzen delako hobeto berokian gordetzeko eta ez delako bustitzen hain errez, ez? Vinilaren kontaktuarekin askoz ere, ez dakit, harreman estuagoa eduki dezakezu eta orduan erabaki dugu apostatzea honen alde, ez? Harreman estua. Harreman estua dut nik vinilo batekin baltza izata gaitik. 13 eskerrik asko. Ez hori gaitik. Eta ikusiko dugu orduan, ez? Bale, laizter ikusiko gara. Hori da. Mila esker. Azken hitz bat... Telefono